Latiemon sormena, ekonomia zirkularra eta gizarte eratze biltzen dituen ekimen bat da, eta ingurumenaren nazioarteko eguna dela eta Badebejezak eta Ibarko oinarrizko lanbide heziketak, udal heziketak antolatutako ekimen parte hartzaile eta komunitario bat da. Parte hartzaileek edo parte hartu nahi daben entitateek izena eman eta gero birziklatutako latez egindako horma irudi bat sortu dute edo sortzen ari dira. Gure intentzioa zen hasitago ikaslien ahalduntzea sustatzia, ez? Eta hortarako egon ginen pentsatzen nola egin. Eta izatea ikasleek aktibazio rola eukitzen daben agentiak. Izan diago eta 7 ikasle, eta batez be holan ezaugarri nagusienetako bat izan dira hizkuntza bazterkeriatik datozen ikasleak diala. Eta normalia esaten dira ikasle motxila edo karga asko daukaten ikasleak. Orduan beti biltzen dira gizartearen eskinetan, eta inoiz ez dauz erdialdean. Eta kutsu batean ekimen honekin nahi genuen erdialdean jarri. Igual importantia da gauzen nahi itzen, eta ikusea bereien aldetikan jarrera oso asko aldatu egin dela, ez? Hasi dira ez dakit gogotsuago egiten gauzak, lotxa begaltzen jun egin dira. Kontau egin ditugu eta guztia dauz 14 entitate eskola parte hartzen, horietatik, danetik dauz. Adin nagusiko egoitzak, Ibarreko bisak dauz, San Andres eta Egogainekuak. Gero dare eskolak, lehen mailako eskolak, Amaina, Urkizu, Urkia apunta egin dabe, gero hirugarren sektoreko entitateak be, hor dauz Kaleska, Agifes, eta hori Otezuri, Zadanetik. Eta Donostien Matias Sale egingo dituzte bere klika ekainaren 4an. Eta jungo gara, bere murala, laguntzera, bertan, zuzenian, kalean, egiteko, la soledad no deseada, color le pondrías, eta ekarriko dugu Ibarrera, Ostian. Gure oinarria zen egiten genuen dana beraien iritzia edo beraien parte hartzea sustatzeko zen. Orduan izan zen, A3 horri handi batean, imagina Untzaga plaza dela eta nola imaginatzen duzu zuek, edo nola nahi duzu zuek hori izatea. Sukaldetzako modulu ikastarokuak pintxoak egitea adibidez, gero informatikakuek be egingo dabe beraiek pixkat giroa musika jarri, egongo da zumba tailertxo bat. Izango da dana azitain eskola erdigunean jarri, ez? Eta hemen egiten den dana han pixkat eskaini. Gisa da, nik espero dut, ez dakit pixkat nago lan berdurrekin, zen nik uste dut jende asko bilduko dela, ze danak dakate gogua juteko, joan gara ikusta, joan gara, ez? Azkenian parte hartu dozu mural bat egiten eta nahi dozu ju nola geratzen den, ez? Orduan, a ber. Eta zuzpideun lata gauko ditugu. Importantia izan dela beraien lana, beraien rola eta gaina emaitza dazka. Gero beraien ahalduntzean ikuste dut esperientzia oso ona izan dela, baliagarria izan dela beraientzako, eta nik uste ekimen hau ez dakit urtero, baina errepikatzeko ekimen bat dela seguro. Con otro plazo.